Kaixo, ongietorri jakindunera. Gaurko bideoan, bigarren mailako funtzioen irudikapen grafikoa egiteko aurretiaz jakin beharreko ezaugarri batzuk komentatuko ditugu. Dakizuenez, bigarren mailako funtzio batean, berretzaile handienaren balioa bi da. Beti ere behin, funtzio hori edo adierazpen algebraiko hori sinplifikatuta dagoenean. Bai? Halako adierazpen algebraikoa irudikatzerakoan, ze nolako itxura dauka? Hau, kurba ireki batena, bai, bi adarrekin, eta simetria ardatz batekin, bai? Halako irudiak parabolak deitzen dira. Eta parabola bat irudikatzeko beharko ditugu behintzat 4 edo 5 puntu. Horietatik garrantzitsuena zein da? Honako hau, bai? Erpina. Simetria ardatzean kokatzen den maksimoa edo minimoa. Behin erpina kalkulatuta daukagunean, eta erpina zelan kalkulatzen den ikusteko beste bideo batzuk ditugu gure kanalean, esan bezala erpina kalkulatuta daukagunean, bi bide ezberdin ditugu, faltatzen zaizkigun 3 edo 4 puntuak kalkulatzeko edo aurkitzeko. Zein izango ditzateke bide bat? Parabolaren simetriaz baliatuta, bilatuko ditugu puntu simetrikoak bi adar bakoitzean. Eta horiekin osatuko dugu balioen taula bat, parabola hori irudikatzeko. Eta honen azalpen zehatza aurkituko duzue baita gure kanaleko beste bideo batean. Beraz, lehenengo bidea azalduta, bigarren bidea zein izango litzateke? Oso esanguratsuak diren puntu batzuk aurkitzea. Zein puntu dira horiek? Ardatzekin ebakitze puntuak, bai? Y-arekin ebakitze puntua eta isa ardatzarekin ebakitze puntuak. Berriro ere, eta aurrekoetan bezala, hori azaltzeko beste bideo bat daukazue gure kanalean. Amaitzeko, nahiko baliagarria izango zaigu parabola bat irudikatzerako momentuan, jakitea parabola honen itxura zein izango den, bai? Hau da, egongo da irekita gorantz, ala egongo da irekita beherantz. Hori oso erraz ikus dezakegu isa karratuaren koefizientea aztertzen, bai? Isa karratuaren koefizientea A letrarekin irudikatuko dugu. Positiboa bada, hau da, 0 baino handiagoa bada, parabolaren itxura hau izango da, eta koefiziente honen balioa negatiboa bada, parabolaren itxura beste hau izango da. Hau esan da guztia. Gogoratu, bai YouTubeen eta web orrialdean jarraitu jakindun.